Antigoleko gauzen merkatuan utzi dugu Judas, berari gehien gustatzen zaion gunean, aintzinako gerlarien sailea. Dakit ondo geratzen zaidan edo ez, 12 euro inguru balio ditu. Arazoa da, bai espatekin, bai kaskuekin, bai hemen erosten dugun gaz guztiekin, gero, Euskal Herrira eramateko normalean arazoak egoten direla, baina, bueno, soldaduaren kit guztia 30 eurogatik. Gauza berezi bat erakutsiko dizuet, hemen Txinan sexuari buruz asko ez da hitz egiten. Baina begira ze topatu dugun. Sexuari buruz, ondarri bitarra izanez, ez? Hori, ez? Hau da, hori, bikingo txinatarra. Txiguama. 我的很小，春天hori hauek ondo daudela, nerea txikiegia. Igande goizetan kanpaiak entzuten ditugunean, Euskal Herrian meza nagusirako ordua da. Hemen berriz, jateko ordua da. Igandean txinatar askok kalean bertan bazkaltzen dute. Ze jaten duten, hori beste kontu bat. Hau da, Pekinen dagoen garito oberena pintxo bat jateko. Txifu? Hemen denetatik dago, hauek krisaliak dira, hor matxiz altoa ditugu, eskorpioiak, itxasoko zaldiak, hemen xirauna txikiak, eta bueno, hau probatuko dugu. Ea zen olako guztua dakar. Hautsu. Eta hau oso ondo doa beko aparatutzako. Eskerrik asko aholkuagatik, Judas. Sabela bete ondoren igande pasarekin segiko dugu. Badakigu Txinan jende asko bizi dela eta edo non ikus daitezkeela txinatarrak kalean, baina honek prozesioa dirudi. Euskal Herrian olako irudiak ikustea igande eguerdi batean ezinezkoak dira. Eta hemen berriz dendak irikiak, eta jende pila erosketak egiten eta denbora pasa. Eta zer erosten dute txinatarrek? Berak erosi ditu zapatak eta erakutsiko dizkigu. Gastatu ditu 100 euro. Erosi ditu arropa bere alabantzako, eta zaten du prezioa ondo dagoela, ez garestia, ez merkea. Feitzi? Tienes nita? Bueno, honek ikusten duzuenez, zera? Helikoptero bat erosi du arrantzako. Egia esan, harrituta nago txinatarrek konsumitzeko duten obsesioa ikusita. 买东西，我的家的东西非常好，很便宜。过了。 Mundu guztia erosketa poltsak eskuan hartuta. Kontsumoaren sirena kantuek harrapatuta. Tira, sirena. Honek sirena itxura handiegirik ez du, eta gainera ez dakit txinatarrak engainatzeko gaiden. Engainatzeko gaitasunik ez dakit baute duen. Baina gaur ere txinatarrak zur eta lur utziko dituela, horretan ez dut zalantzarik egiten.